Desio bat eskatzen hasita? Denak eta dena zaintzeko denbora eskatuko nuke. Mundua leku segurua izatea eskatuko nuke. Eta guztiok besteekiko begirunea eta empatia izatea. Argazki guztiek zorionaren filtroa izatea nahiko nuke. Harrapaketan erregina izan nahiko nuke. Bizitzarako maistra. Ahalik eta gehien maitatu nahiko nuke. Sentitu, barre egin, partekatu eta ospatu. Eta ikertu eta gauza berriak egiteko gauza izan. Lasai hasi nahiko nuke, bideaz gozatuz. Eta aukera berriak izan nahi ditut nire burua gainditzen ikasiz. Ni neu izan nahiko nuke. Nire pausuetan familia lagun izan nahiko nuke. Eskulanak egin, bizipen ahaztezinak izan. Nire amets eder guztiak errealitate bilakatzea nahiko nuke. Eta inguruan dena aldatzen baldin bada ere, barne-barnean esentzia ez aldatzea. Lasaie, denon eskola.